Zer indigo? Zertan zabiltza? Ordu erdi daramat zure izena aldarrikatzen. Herritartasunerako hezkuntzakoak agindutako lana amaitzen ari nintzen. Ideia bikaina. Erakutsi behar didazu. Hala? Ez da ordainduta ere. Oraindik gogoratzen dut azkenengoan gertatutakoa. Lan guztia nik egin nuen, eta zuk 10 bat atera zenuen, eta nik 6,5 baino ez. Zela bi. Aizu, ez altzinen zu izan kongresu jauregiaren aurrean segurtasunekoarekin liskara izan zuena. Geo geta batekoak izan zirenean. Ez, zer gertatu zen? Bilera amaitzea zegoelarik, morroi bat iritsi omen da autoz, eta atearen aurre-aurrean aparkatu ez du ba. Han etortzen zaio ziztu baten, garrasika, segurtasunekoa esanez. Aizu, aizu! Etzazu horra aparka, presidenteak ateratzear dira eta! Morroiak lasai asko erantzuten dio. Lasai gizona, piztu dut eta lapurrak usatzeko gaiua. Eta zuk, baldakizu zer gertatu zen etxe zurian, ongi etorri festa batean? Han ari ziren, Bush eta Blair berriketan Aznar hurbildu zitzaienean. Eta Aznarre galdetu zien, barkatu baina, zertaz ari zarete hain serio? Bushek, irribarretxo begiratzen dio Blairri, eta Aznarri esku bat sorbaldan jarriz, esaten dio. Irak berriro erasotzeko plana prestatzen ari gara. Aznarrek serio, burua mugitzen du gora eta behera, gora eta behera. Bush ez dago isiltzeko. 1.000 lagun eta dentista bat hilko ditugu. Aznarrek harrituta. Dentista bat? Zer dela eta dentista bat? Zer egin du ba dentistak? Bushek jauzi bat egin eta pozarren Blairri begiratzen dio. Ikusten? Ikusten? Esan dizut, plana bikaina da, inork ez du bizilagunez galdetuko. Zer ruxoa? Ezer ez, eta zu, zertan? Hemen nago inorekin, txisteak ondatzen. Epa inigo, zer moduz? Epa usoa, ongi, eta zu? Zeri buruzko txistea dira? Bizitzari buruzkoak. Bai, horixe. Nien hau txistetarako. Irakurri alduzu egunkaria. Ba, albisteak dioenez, George Bush ikastetxe batera joan da gaizkiaz eta alako kontu ezitzaldia ematera, eta amaitu ondoren esan die ikaslei. Galdetu lasai, beldurri gabe, zuen laguna nauzue. Ikasleetako batek esku altxatu du. Bushek gaztea ikusi eta galdetu dio. Zein da zure izena? Gazteak esan dio. Nire izena Bobby da, eta hiru galdera egin nahi dizkizut. Galdetu, galdetu, esan dio Bushek. Lehenengo hau da, Amerikatako estatu batuek zergatik inbaditu zuten Irak onuren babesik gabe? Bigarrena, zergatik zara presidente Al Gorek boska gehiago lortu baditu? Eta hirugarrena, zer gertatu da Bin Ladenekin? Hain justu, une horretan atxeden ordua adierazten duen txirrina entzun da. Bushek andereñoari begiratu dio eta esan die ikasleei. Segi patiora, gero jarraituko dugu. Atxeden ordua amaitu da eta joan dira ikasleak ikasgelara. Handa, Bush. Jarrai dezagun, norbaitek zerbait galdetu nahi aldu? Altxatzen da neskatila bat eta esaten dio. Nire izena Marina da eta boz galdera dauzkat. Bushek keinu batez, asteko adierazi dio. Lehenengo hau da. Ameriketako estatu batuek zergatik inbaditu zuten Irak onuren babesik gabe? Bigarrena, zergatik zara presidente Al Gorek boska gehiago lortu baditu? Hirugarrena, zer gertatu da Bin Ladenekin? Laugarrena, zergatik jo du txirrinak atxeen ordua baino 20 minutu lehenago? Eta horra horrazkena, non da Bobby? Hemen da Julen, falta zena. Epa, Julen. Albiste ederra usioa, irakurria nuen alda ere. Egunkari bereko urrengo horriko albistea ez da makalagoa. Albiste horrek dioenez, Putin eta Espainiako kanpo arazoetako ministroa elkartu ziren. Albaniako arazoa zela eta galdetu zion Putinen ministroari. Eta zuk, bal daukazu zaletasunik, ministroak erantzun zion.
Bai, noski. Niri buruz egiten diren txisten bilduma egiten ari naiz. Eta zuk? Galdetu zion bueltan ministroak, Putini. Ni ere bilduma zalean hauzu. Niri buruz txisteak egiten dituztenen buruen bilduma egiten ari naiz.